Konta idazu, haizeak esaten duena, aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia, mendietan kulunkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni, aitona, ni beti izango naiz zurekin. Bisita. Pello etorrita biharamunean, Heidi goizean goiz esnatu zen. Egunon, aitona! Egunon, Lambro! Egunon! Egunon, Heidi. Zergatik jaikizara horren goiz? Ai, ez dudalako berandu iritsi nahi. Ta, nora zoaz bagaur? Pelloren etxera, haren amona zain daukat. Elurra mara ari du, ezin gara joan. Heidi amore mandu aitonaren hitzak entzun da. Baina Pelloren amona ikusteko gogo bizi-bizia du. Bera konbidatu du eta kosta ala kosta joan nahi du ezagutzera. Aitona, Pelloren amona zain egongo da. Gaur joan behar dut. Ez, elurra ari du oraindik. Bost egun geroago, elurra atertu eta eguraldia zoragarria zen. Ateri dago, gaur joango naiz. Aitona, gaur joango gara, Pelloren amona aspalditik egongo da zain. Ez, Heidi, ezin gara oraindik joan. Zergatik egun zoragarria dugu, ateri dago, ez du elurrikari. Bai, arrazoi duzu, ateri dago, baina ezin gara inora joan elurra guztiz izoztu arte. Oso goixoa. Bai? Tira, goazen. Nora goaz ba? Pelloren etxera. Zer? Elurra izoztuko zen part. Joan gaitezke, beraz. Pelloren amona ikusiko dut, juhu! Aitona, begira! Zer gertatzen da? Zilarrezkoak dirudite izeiek begira!
Lera, Lera? Leran joango gara? zaldiak baino bizkorrago. Bai? Jakina, goazen. Ai, Hotzak zaude? ez Aitona. Eta orain eutxi ondo leratik ez erortzeko. Ederki. Goazen ba, aurrera! Bizkorra da, zaldia ematen du. Hori da pelloren etxola? Horixe da. Ilundu baino lehen itzuliko naiz zure bila, Heidi. Baina ez zatoz nirekin. Ez, entzun didazu? Bai. Zu zara, Bridget? Heidi naiz. Kaixo, amona, azkenean etorri naiz nire zainego nomentzara luzaroan, ezta? Zu zara gure zarraren biloba, zatoz. Heidi zara? Heidi txikia, Bai, amona, Heidi naiz. Hau poza, umetxo, eskutxo beroak dituzu. Aizu, amona, kontraleioa konpontzen ez baduzu leioko kristal guztiak hautsiko dira. Bai, badakit. Oso pozik nago etorri zarelako, lastana. Begira, amona, jota joari da leioan. Bai, bai. Badakit, baina ez dut ikusten. Ez duzula ikusten? Ez. Hotsa entzuten dut ordea. Ez da kontraleioa bakarrik. Haizeak jotzen duenean etxe osoak egiten du dardar. Zarata entzutean elurrak teilatua botakote duen beldur izaten naiz. Batzuetan elurra etxolako zirrikitu guztietatik sartzen da. Gauez ezin izaten dut lorik egin, teilatua buru gainera erori eta bertan hilko garela pentsatzen dut. Kontraleioa hautsita dago, etengabe da bilatzera eta aurrera. Ez duzu ikusten? Ez dut ikusten, lastana. Ez kontraleioa ez ezer. Ez dut ezer ikusten. Leioa zabal-zabalik ipiniko dizut, horrela ondo ikusiko duzu. Ez, horrek ez dit lagunduko. Ezin dit ezerk falta zaidan argia ekarri. Eta elur zuri-zuritan ibilita? Ziur nago ondo ikusiko duzula. Goazen kanpora. Zurekin joango naiz, amona, goazen! Oso neska txintxoa zara, eskertzen dizut, baina nahiago dut hemen gelditu. Tira, zatoz nirekin lagunduko
dizut. Heidi, ustazu, ezin dit inork lagundu. Ez. Begiak betiko itzali zaizkit, nire inguruan iluna da. Dena, ez dago ez elurrik, ez eguzkirik niretzat. Amona, uda iristean eguzkiak diztiz egingo du berriro, eta iluna barrean mendiak sutan baleude bezala piztuko dira, eguzkiaren izpiak urrezko lore distiratsuak bezalakoak dira, orduan ikusiko duzu. Ez dut ikusiko. Ez dut eguzkia ikusiko, edo zure sustko mendiak, ez da zure lore distiratsuak ere. Mundua ez da inoiz argituko niretzat, gau luzea izango da beti. Heidi. Ez egin negar. Ezin dizu inork mundua argitu, Amona. Inork ere ez. Inortxok ere ez. Ixo, Heidi lastana, ez estutu, tira. Itxua naiz, baina mil esker nirekin horren atsegina izateagatik. Utzi negar egiteari eta itzegida zuzutaz. Gutxitan egiten du negar Heidik, baina oraingoan ezin dio negarrari eutsi. Badakizu zer, Ramona, aitonari esango dioten dena. Ziur nago zerbait egingo duela zuk ikusteko. Leioa ere konponduko dizu, etxe osoa konponduko du, teilatua zuen gainera ez erortzeko dena daki konpontzen. Mil esker, Heidi. Oso neskatxintxoa eta maitagarria zara. Zuzara, Bridget? Bai, ama. Begiran horretorri den. Heidi da mendiko zaharraren biloba. Kaixo ze moduz. Bridget esaidazu nolakoa den neskatxa. Noren antza du? Utzi da zu pentsatzen. Oso polita da. Adelaida bezain ederra, baina begilunak ditu, aitarenak bezalakoak. Eta aitonaren antza ere badu, mendiko zaharraren antza. Bien antza duela uste dut. Ederki. Heidi, eskerrik asko naino etortzeagatik. Bidaiak okorra izan alda. Ez, leran etorri naiz aitonarekin. Ez da izango. Aitonak ekarri zaitu onaino, mendiko zaharrak? Bai, leran, txuriak bezala egan etorri gara. Ez, hori ezinezkoa da. Okerregongo zara, txiki. Ez dut uste zaharra bapatean horren atxekin bihurtuko zenik. Egia da ba! Aitonako naino ekarri nau. Orduan egia da Pellok esan digun guztia. Egia osoa esan du mutikoak. Pello? Bai, mendiko zaharrak asko maite zaituela esan digu. Egia da. Ezin sinetxirik nago bapateko aldaketa hori. Enuen alakorik espero egia esan. Nik ere ez? Gezurra dirudi. Horren gizon zaputza. Kontaidazu zer egiten duzun mendian aitonarekin, Heidi. Ez dizu Pellok kontatu? Pellok ez du gehiagitz egiten, oso isila da. Nik kontatuko dizut. Aitonarekin ze bizimodu zeraman kontatu zien Heidik bi emakumei. Etxolara iritsita gero gertatu zitzaizkion gauza zoragarri guztiak aipatu zizkien. Eta oso gustura bizi zela aitonarekin esan zien. Aitonak gauza asko egiten ditu zurarekin, katiluak, goilarak, bapatean sortzen dira enborretik, eta jostailuak ere egiten dizkit. Bridget, entzun duzu? Bai, ama, ezin sinetxirik nago zaharra horren maitagarri bihurtzea. Harritzekoa da, bai?
esaten duzue gauza bera? Iritsi naiz! Pello! Heidi! Arraio pola! Ez da posible. Oso goiz etorri zara gaur, Pello. Non ibili zara? Eskolan? Ez zitzaidan aspalditik arratsaldea horren agudo pasatu zoragarria izan da. Isaidazu, Pello, zer modu zabiltza irakurketan? Erdi purdit. Ara, berriro. Pello, 12 urte egingo dituzu otsailean nahikoa zizara alako erantzun bat emateko. Aurrerantzean kontu hoiek aldatzea espero dut nik. Amona, zer nahi duzu Pellok egitea esan? Pellok irakurtzen ikasi behar du behingoz, begira horko liburu horri. Apal horretan dagoenari, liburua olerki ederrez betea dago. Ez ditut aspaldian entzun. Ahaztuko zitzaizkidan honezkero. Pellok olerki ederroiek irakurriko zizkidala uste nuen nik irakurtzen ikasita gero. Baina Pellok ez du aurrera egiten. Etzaio irakurtzea gustatzen, mendian korrika ibiltzea besterik etzaio gustatzen ahuntzak bezala. Eta ni hemen neure buruari galdezka noiz entzungo ditudan olerki ederrok. Olerki hoiek oso zailak dira niretzat. Hala uste duzu? Duzu, Heidi. Bukatu da zure kontakizuna? Joan egin behar dut orain aitonak esan dit ilundu baino lehen etxeratu behar nuela. Horren berandu alda. Egia da, Laztana, enaiz konturatu ere egin. Etorriko zara berriro, Heidi? Bai, etorriko naiz. Gabon pasa, Amona, zure ondoan gelditu nahi nuke. Zatoz lehen bailen, Heidi maitea. Bai. Itxaron, Heidi. Zer nahi duzu, Amona? Ez duzu ekarri berokirik? Ez dut behar. Pello. Zer? Emaiozu hau Heidiri. Bai. Lasai ni ondo nago, Amona, enago hotzak. Heidi! Pello, lagundu jozu etxera, eta kontuz ez dadila lurretan irristatu. Bai. Mil esker, Amona. Agur! Kontu zibili! Aitona! Neska txintxoa zara, emandako hitza bete duzu. Bai. Pello! Emaiozu hau Amonari. Ederki. Urren arte, generala. Agur! Agur! Laster arte! Agur! Agur! Ama! Ama, egia zen. Zaharra onaino etorri da Heidiren bila. Ezin dut sinetxi. Nik ere ez. Posten naiz maite du umea. Egia da. Noiz etorrikote da berriz ume maitagarria da. Enizuen esan izugarri maite duela? Bai, Pello. Hala esan zenigun. Lehen etorriko alda. Izugarrizko bizipozan abaritzen dut berriro. Aizu, Aitona. Zer duzu? Bihar hiltzeak eta mailu hartu eta Amonaren etxera joan behar duzu kontraleioa konpontzera. Eta ez hori bakarrik gauza asko dauzkate konpontzeko. Heidi, zeuri bururatu zaizu, ala... Baten batek esan dizu niri eskatzeko. Ez dit inork ezer esan, neuri bururatu zait. Egingo duzu ez da, Aitona? Elkarrekin joango gara.
Ai, erruki zaite, Jainko maitea, etxea gainera eroriko zaigu. Kaixo, Mona! Heidi! Ze gertatzen da, Mona? Heidi, denok hilko gara, teilatua eroriko zaigu. Ez izan beldurrik, Aitona da zuen etxea konpontzen ari da. Mendiko zaharra? Bai, Baina nolatan etorri da onaino? esan nizun, atzo agindu nizun leioa konpontzera etorriko ginela. Heidi, Bridget, zoragarria da, Jainkoak ezkaitua aztu hau miraria da. Bai. Mailu hotxa da bai, Bridget, saiozu mendiko zaharrari etxean sartzeko. Eskerrak eman nahi dizkiot, korri zoazaren bila, zoazaren bila. Bai, ama. Kaixo, arratsaldeon. Oso atsegina zara, jauna. Ez dakigu nola eskertu, amonak etxean sartzeko eskatzen dizu eskerrak emateko. Asko eskertzen dizugu egiten ari zaren mesede hau benetan. Ez dakit nola... Utzi barriketak, isil zaitez. Badakit ze pentsatzen duzuen denok nitaz. Sartzaitez etxean eta utzi dazu bakean. Ondo txodakin nik zer egin. Konpondu beharrekoa konpondu eta banoa. Bai. Bridgetek ondotxo daki Aitona oso buru gogorra dela. Hasitako kontuak bukatu egiten dituela beti. Etxolako ohol erori guztiak aldatu, teilatua indartu eta zuloak ondo estaliko ditu. Egun zoriontsua da amonarentzat, atsegin gutxi baitu bere bizimodu tristean. Itxua izan arren, Andre argia da mendiko urre kolorearen antzera. Iluna barrean lana bukatuta gero badoaz. Egun zoriontsua izan da denentzat, baina batez ere amonarentzat. Bizipozak argitu du bere bizitza luzean hain poz gutxi izan dituen amona. Distiraz bete duaren iluntasuna, Heidi txikiaren samurtasunak. アルムの山では激しい吹雪が何日も吹き荒れています。それでもハイジはペーターと遊んだり、嵐の木に集まる動物たちに餌を与えたりして楽しく毎日を過ごしていました。雪の晴れたある日、麓から獲物を追ってきた漁師たちがおじいさんの止めるのも聞かず、山の奥深く入っていき、とうとう吹雪に閉じ込められてしまいます。ハイジはだんだん心配になってきました。次回は吹雪の日にお楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bat, diola bat, diola bat, diola bat, diola bat, diola bat.